Bueno, eskolan badau proiektu bat martxan, bai, Ekuaderreko eskolakaz batera, bai, han Palenke inguruko eskolakaz batera, bai. Eta proiektu hori gauzatu da eskolan, ikasleari begira, eskolan egontezan aukerako ikasgai bat, norte-sur proiektua deitzen zana, eta ikasgai horretan matrikulatzen ziren ikasleak, bertako errealitatera hurbiltzeko aukera izaten eben, bai, bertako ikastetxean hezkuntzaren inguruko ezagutza, bai, eta hortik hasita, proiektua apur bat amaitzen zen edo gauzatzen zen ikasleari aukera emonda bertara joateko. Bertara joatea izaten zen, Patsaia Txatxikeko hezkuntz unitatera joaten ziren, eta bertako hezkuntz proiektuan lagundu, ezagutu, eta era horretan euren irakasle izatea aberastuz. Hezkuntza esperientzia barri. Hezkuntza esperientzia barrietara hurbilduz bat. Herri hezkuntzara hurbilketa bat izaten zenan egiten ebena, baina, zan kooperazio modu bat. Hori badau martxan igual 5 urte, bai, 5 urte, eta orain dela 5 urte hasi zen, eta gauza da orain graduetan sartu garela Boloniako berritze honen ondorioz, orain ez dago ikasgai, aukerako ikasgai horrentzako lekurik, baina proiektuari jarraipena emon gura dautzagu, bai? Eta orduen, zelan egin hori, eta batu gara Karitasekoakaz, Eliz Barrutiko misioak, eta bebai bidezko merkataritzak irendagaz bat egin dugu, eta, lehenagoko harremanari jarraipena emon dautzagu, ikusteko proiektu hau orain eskolan zelan eroango dugu aurrera. Eta pentsau dugu, sentsibilizazioa astetxo bat antolatuko dugu. Erakusketa bat antolatuko dugu beko solairuen, pasioen, eta haurek gainera etorriko dire eta salduko dabe, nok egiten dagoan, zelan egiten daben, eta ze horrek dire eskolan bertan egiten dabezan geusek. Eta gero, eguestenean tailertxu bat antolatu dugu, beste ordu terdikoa, herri hezkuntzari buruz. Gure ikasleek ikusi dagien badauzela beste hezkuntza modu batzuk. Irakasle izateko prestatzen ari dire 4 urtetan, eta gure eskolatan lan egingo dabe, baina eskolaz kanpo, eta inkluso eskolatan, baina beste eredu batzetako eskolatan lan egiteko aukerak zabalak direla eta desberdine direzela, ezta? Si sali do cero y tu país está